Aste honetako musika zuzenean telebista saioa grabatzeko Iruñerrira etorri gara. Sustrai berriak taldearekin egin dugu hitzordua, argitaratu duten disko berria ezagutzeko. Taldeak 10 urte bete berri ditu musika errepidean, eta hori ospatzeko betiko diskoa kaleratu du. Gaur, gurean, Sustrai berriak. Atera jarri naiz pentsatzen, zenbat urte daramagun hemen, gure lehen poemak, mendi horri maitean, lagun minerak ezagutzen, melodieta zinguratzen, 11 gaztetxetan, gaurik foroenak. Sustrai berriak taldea sortu zen 2016 urtean. Sortu genuen berez kuadria baten artean ez, batzuk utzi zuten taldea eta sartu ziren beste pertsona batzuk. Gaur egun Sustrai berriak, hasieratik boskote bat gara. Eta Odeiek jotzen du gaur egun bateria, Aimarrek basua, Gaizka abeslaria, nik gitarra, eta gero badugu beste gitarra bat ere, Oier. Taldearen edo taldekideak, ez gara denak hasieratik hasi. Nik uste taldearen historian zehar egon direla aldaketa txikiak, 10 urteko talde bat izateko. Eta azkeneko lana gure boskote honek osatu dugu. Ni justo 2022an sartu nintzen, ez nintzen hasieratik egon. Baina, azkenean, Iruñean denak ezagutzen gara, kuadrien artean hitz egiten dugu, eta azkenean nire horrela sartu nintzen. Nire kuadriako batek Gaizkarekin hitz egin zuelako. Sartu nintzen duela urte terdi, taldea ezagutzen nuen, entzuten nuen, abestiak ezagutzen nituen, eta taldeari, ez dakit, betianik izan dut gogo asko jotzeko, eta kontzertuetan saiatzen dut dena ematea, eta nik uste hori oso garrantzitsua dela. Sustrai berriak taldeak diskografia opara batu du 10 urte hauetan guztietan. Disko bakoitzan urrats berriak eman ditu taldeak. Lehenengo diska atera genuen 2018an, 10 kantez osatuta. Gero 2008an atera genuen bigarren diska. Eta hasi ginen pixkat Iruñerriko estenatik ateratzen, Gipuzkoara joaten, kontzertuak ematera, Bizkaiara eta. Gero 2023an atera genuen azkeneko epea, eta 2024an atera genuen entzun banezake abestia Rebel Noizta Estutuko lagunekin batera, eta justo urte honetan 2026an atera dugu gure azken lana. Esan dudan lehenengo diska atera genuenetik, diskat puntxa ikusi genuen eta motibatu ginen. Lehenengo kontzertua izan zen kanpoan Beasainen, hori guretzako izan zen kriston motivazioa eta hori zigun pixkat indarra aurrera jarraitzeko. Gero epearekin ere ikusi genuen jendearen berotasun hori, eta somatu dugula hori entzun banezake abestiarekin. Jendeari asko gustatu zaio. Nik uste ikusten dela pixkat talde txikien batasuna, naitasun hori. Ikusten da Arrasate, Elorrio eta Iruña pixkat elkartu direla abesti horrekin. Punkoi giroetan abiatu zuen bidea taldeak. Sustraiak mantendu dituzte, baina eragin berriak ere sartu dira. Nik uste azkenean taldearen prozesua izan dela nahiko naturala, azkenean lehenengo diskan nik uste gure erara, baina saiatu ginen egiten momentuan entzuten genuen, zela gehien bat Iruñeko punkoia, egia da gero bakoitzak genuzkala gure afizioak eta gure talde gogoko ezberdinak, nolabait esateko, baina egia da azkenean erdi puntu hori izan zen batu gintuena, eta nik uste izan zela gehien bat Iruñerriko punkoia, zela justo momentuan bostok entzuten genuena. Nik uste ere adinarekin bezala musikan heldutze prozesu bat eduki dugu. Musikariak ez dakit kontsideratzen garen, ni behintzat ez naiz inoiz musikaria kontsideratu, nire burua ez dut inoiz musikaritzat hartu, eta ikasten joan gara denborarekin. Nabaria da, lehenengo diskatik onera evoluzio bat eduki duela estiloan, nik uste gero eta melodikoagoak edo bihurtu garela, baina nik uste esentzia jarraitzen duela antzekoa izaten. Estilo ezberdinak jartu ditugu, igual epea izan zen teknikoki
zaiena edo erla izan zena, baina azkenean hori ez du sustrai estilo konkretu batean sartzen, estilo askotatik hartzen ditugulako gauzak, baina azkenean igual punkoi, punk rock munduan sartu gaitezke bai. Bai, guztiz. Gainera nik uste nabari dela gure artean ere estilo ezberdinak entzuten ditugula, eta nahiz eta baditugun talde batzuk komunak, bakoitzak gero bere afizioak ditu, edo bere talde referentzia ezberdinak dauzkagu, eta gero nik ere bai uste dut hori sumatzen dela kantak konposatzeko unean, bakoitzak bere kutsua edo puntua ematen diola. Dominatua izan ezik, violentzia maizter dugu. Herionetan, zeharkatu gaitu, birsortu ditugu. Notasun sakon daukabilitxiak, irribarezi burduak. Bizi hauteko herrean, borrokak emateko. Eraginak eragin, taldeak lortu du nortasun eta soinu propio bat izatea. Lagunei erakutsi nionean diska berria, esan zuten, zuena sustrai. Eta hori da, niretzako hoberena. Da badaukagu nola soinu bat o ez dakit zer daukagu bakarrik gu daukaguna. Eta hori, joder, harro sentitzeko modua da. Eta gero ere nik uste, ahotsaren partetik, nik uste, 10 urte daramatzat musikan, eta pixkat, hasi naiz pixkat ikasten, ez? Nola, kontzertuak nola abestu, hasieran, abeslari guztia bezala da, oiukatu eta kontzertua bukatu foniko total. Eta orain, hori kontrolatzen dut pixkat ahotsa eta hori nabaritzen da ere. Taldea evoluzionatzen ari da, soinu ezberdinak ere saiatzen eta gauza ezberdinak probatzen eta zerbaitetan ez gelditzeko, zerbait ezberdina eta zerbait melodikoagoa egitea. Gitarretan dago garapenaren zati handi bat. Base ritmiko trinkoak bi gitarren arteko jolasak errazten ditu. Riff bero eta sutsuetan barna. Bai, nik uste, evoluzioaren parte izan dela, egia da, Oierrekin, gaur Oier justez dago zintzuen etorri ez, baina Oierrekin ere bai urte asko dira jotzen ez, 10 urte elkarrekin proiektu hau banatzen, zein beste proiektu batzuetan ere bai elkarrekin gaude. Orduan, nik uste dut, bien artean lortu dugu, gure artean ere gitarrekin komunikatzeko bide bat ez, eta komunikazio hortan edo gitarren arteko elkarrizketa hortan, diska hontan nik uste melodiak nabariak direla, ez? Gainera, gauza konstiente bat izan da, nik uste saiatu garela abesti, ezakin nola esan, kantatuagoak egiten, nolabait. Aurreko epea izan zen agian pixkat bortitzagoa edo erritmo azkarragoekin, hau aldiz izan da, zer kantatuagoa edo gutxienez, hortan saiatu gara, ezakin lotu dugun, baina... Gaizkaren ahotsak nortasuna ematen dio taldeari. Garratzak dira askotan, baina beti ere melodiari galdu gabe. Ikusten den bezala, lehenengo bi disketan, ikusten dela, nik orain jartzen ditut diskak eta nabaritzen da, oiukan abilela. Eta oraingo diska entzuten, nabari da, nola, pixka eta ahotsa, naiz eta oiukan abestu, nabaritzen dudala asko, hartzen ditudala tonuak asko zobeto, melodia sartzen dudala ahotsan. Egon nintzen 3 hilabete klasetan, eta 3 hilabete ez da ezer. Eta truko batzuk hartzen dituzu eta sobretoz zuzenekoetan nabaritzen da.
Letrak idazterako orduan ere taldeak aurrera pauso bat eman du. Disko berriko letrak zuzenagoak dira, metaforak alde batera utzita, mezu zuzenak idatziz. Bai, beti izan gara pixkat metaforikoak eta iritsi ginen momentu batean, non esan genuen, eske izan behar gara zuzenagoak. Eta gai asko jorratu ditugu ez, azken diska honetan, jorratu dugu pixkat nazio eraikuntza, fasismoari aurre egin behar diogula, heriotza, maitasuna, laguntasuna. Bai, nik uste gainera, nabarmena dela gure arteko harremanaz gain, ez? Logikoa den bezala oso ondo ematen garela. Gure kuadrilek ere bai, hainbeste urtetako proiektu baten atzean egon direnak eta guretzako proiektuaren parte direnak, ez? Beraien arteko harremana ere bai egin dute, ez? Orduan, nik uste zure kaleak kantan sumatzen dela, ez? Kuadrilla ezberdinen arteko harremana, laguntasuna, ez? Eta gero kasu honetan, Mendillorrik, ez? Dela Iruñako auzoa, taldea jaio zen auzoa, ez? Ze eragina eduki duen bai taldean, bai gure arteko harremanetan. Gure bizitzen zati oso garrantzitsua da, batez ere kontzertu ditugunean ia gehiago ikusten ditu taldekidea nire garia baino, hau egiten dugu asko gustatzen zaigulako eta gure bizitzan zerbait aportatzen duelako, ez? Sustrai berriak taldeak hamarkada bat bete du musika errepidean, eta hori ospatzeko 10 urte kanta idatzi dute, betiko diskoa zabaltzen duen abestia. Kanta da hori, ospatzeko hemen gaudela, eta 10 urte pasa onderen, jarraitzen dugula hemen kaina ematen, eta hori, esan dugun bezala, taldea evoluzionatzen ari da, baina beti sustraiak, ez, mantentzen direla, ez? Eta gero estenak ere bai bizirik jarraitzen duela nola baita esateko, ez? 10 urte dira, estenak ere bai eboluzio bat jasan du, baina egia da, guk jarraitzen dugu jotzen, jarraitzen dugu punkoia egiten, punkoia izan daitekeen zeo zer, ez? Eta jarraitzen dugu estenaren parte izaten, bai artista, bai entzule moduan. Azkenean gure, Sustrai berriak taldea ez dugu erreza izan inoiz. Ze, gaztea gara eta asko joan dira Erasmusean, kanporan, gero joan nintzen lan egitera, orduan izan da pixkat arrisbetetako bide bat. Baina, beti izan dugu argi aurrera jarraitu nahi genuela, eta nik uste diska honekin eta abesti horrekin esaten dugula leina ematen jarraituko dugula, eta ea beste 10 urte segitzen dugun estena. Beste zakite. Azken aldian, galdo detoko, zenbait influentzia eremu. Ezkerraren promesa faltsuen, utxunea ongi bete dute. Iruñerriko musika eszenari oso lotuta dago Sustrai berriak taldea. Mugimendu polita dago bertan, talde gazte asko eta kolektibo anitz. Kontzertuak eskaintzeko berriz, zailtasunak ugariak dira. Gaur egun errealitate bat dela, Iruñean ez daudela lehen zeunden bezain beste espazio eta gehien bat talde txikientzat. Nik uste dut oferta kulturala edo talde handiago edo mainstreamak diren taldeentzako gero eta taldeak ikusteko gero eta aukera gehiago dagoela, baina errealitate bat dela talde txikiak sustatzen dituzten leku edo eragileak gero eta murritzagoak direla. Eta nik uste garrantzi handia daukatela eta nik batzutan tristuraz ikusten dut. Esparru edo espazio horiengatik izango balitz, gaztetxeak edo beste eragile soziala, kolektiboak, txosnak eta segurazki gu ez ginateke orain ez genuke hemen jarraituko. Azken finean gure estena, badakigu estena zaila dela, jende guztiari ez zaiola gustatzen gure estena, eta gure estena betidanik mugitu da gaztetxetan, tabernetan eta kaletan. Eta kentzen badigute espazio horiek oso zaila da aurrera eramatea.
Eta horrekin, adibidez, makrofestival guzti hauek ateratzen ari dira, eta makrofestival horietan normalean beti talde handiak egoten dira. Ez dut esaten txarra denik, baina nik ustez zehoz buelta bat eman behar diogula horri. Iruñako talde txikien problematika nagusia bada jotzeko esparru falta. Nik uste duela urte batzuk Nafarroan gaztetxeek urte batzuetan zehar, bete izan zuten eragile sozialak izateaz gain, bete izan zuten oso paper garrantzitsu bat eszenan, eta gaur egun nik uste Iruñan badukagula arazo bat, nik uste gainera ez dela bakarrik Iruñan, baina egia da Nafarroaren errealitatea igual ez dela Gipuzkoan edo Bizkaian daukatena, talde txikiei begira eta esparru mailan, gehien bat jotzeko, entxaiatzeko ere bai, nik uste hor eszenak bultzada txiki bat behar duela, nola baita esateko. Taldearen disko guztiak Sound of Silence estudioetan grabatuak izan dira. Julen Urzaiz soinu teknikariaren gitaritzapean. Zuk esan duzun bezala, azkenean diska guztiak berarekin grabatu ditugu, eta gainera ere asko laguntzen zaituen pertsona bat da, igual zoaz abesti batekin ez daukazuela ondo zehaztuta zer egin, eta bera asko involukratzen da hor laguntzen dizu asko, eta orduan guk ere hori asko eskertzen dugu, eta horregatik ere joden gara horra. Gainera, Julenekin sustraiekin laugarren lana, gero beste proiektu batzuk ere egin ditugu, eta gure harremana profesionala izateaz gain, nolabait esateko, laguntasun harreman bat da. Julen edo Sound of Silence estudioa azken finean eszena indartzen duen estudioa da. Iruña herrian eta Euskal Herri osoan. Euskal Herritik ere etortzen dira Rebel Noise, Brigadeloko, beste talde asko. Etortzen dira grabatzera Julenekin. Diskoa lehen aldiz vinilo formatoan kaleratuko du bandak, eta errekords eta kaseteko izpenak edizioan lagun. Diseinua berriz, Eneko Lizardiren ardura izan da. Diseinua egin du Lizardik, igual askok ezagutuko dute Iparlur markaren gatik, beste hainbaten artean ikuste igual gaur egun hori dela Iruñan ezagunena. Pixkat ideia kontatu genion, 10 urte egiten genituela, portadaren asmoa bazen lanak jorratzen dituen gai ezberdinak nolabait laburbiltzea, presentzia ematen gehien bat 10 urte egin ditugula proiektu honekin, eta aurrera jarraitzeko asmoa daukagu. Eta gainera, askatasun osoz esan genion, egin nahi duzuna, guk emango dizkizugu pixkate ideiak baina egin nahi duzuna, eta oso pozik geratu gara diseinuarekin. Diska berri honetan badugu berri bat, orain arte izan ez duguna, izan da, kaseteko izpenak eta errekordsek kaleratuko dutela bien artean, diska viniloan edo, nolabait esateko. Eta guretzako ere bai izan da, eta izaten ari da, esperientzia berri bat, eta gaur egun arte eduki ez dugun aukera bat. Disko berria aurkezteko lehen kontzertua Iruñako Aintzina Tabernan burutu zuen bandak. Lehenengo kontzertua Aintzina Tabernan izan zen. Beti, ez bana izoker, beti lehenengo kontzertua han egiten dugu, han egin dute. Eta beti etxean, ongi. Bai, Aintzina beti izan gara Aintzina zaleak, eta ez genuen ez da pentsatu egin behar. Non egingo dugu aurkezpena Aintzina Tabernan. Beti egin dugu Aintzina Tabernan aurkezpen guztiak, eta beti kriston tratua jasan dugu beraien partetik, eta kriston plazara da. Maiatzean berriz, bat-batean jaialdian parte hartu zuen taldeak. Agertoki handiago batean eta ikuslego zabal bat aurrean. Kriston eguna izan zen, nik uste, kriston kontzertu eman genuen, asko disfrutatu genuen, eta bai ere jendearen erantzuna oso polita izan zen. Oso ikusi genuen ere, diska berriak harrera oso ona izaten ari zuela, eta hori oso polita izan zen. Komentatu genuen kontzertua bukatu genuenan, izan zela denontzako oso kontzertu polita. Ondo jo genuelako,
zegoen jendeak nik uste kontzertua sentitu zuelako. Eta gero ere bai izan zen pizkat sorpresa, zerbeza sekretu bat, Añuberekin kointziditzen genuen ordutegian, eta Añube bezalako talde batekin ordutegia konpartitzea, baitzatzen genuen, jende asko Añubera joango da, eta batzuk etorriko dira Sustraieko kontzertura ez, baina egia esan eraman genuela kriston sorpresa, izan zen kontzertua hasi eta, espero baino jende asko gehiago, eta nik asko sentitu nuen kontzertu hori esan. Txikitatik ezagutzen haut, umetan zirikatzailea, gaztetan gaiztakerietan ibilia. Da orain hor bihurtu zara, dena estali duzure lanak, lehen denak guginen ta orain hor zara. Zenbat amets bazterretan, borroka erdibidean, non utzi zenuen irribarrura. Ene lagun hemen gaude, zaito eskuak, diretzean dagoenare, elkarrekin. Sustrai berriak taldea erreferente bilakatu da egun sortzen ari diren talde askorentzako. Belaunaldi berrientzako eragin bilakatuz. Lehen ikuste baiz zegoela oso sendo estena, punkoi estena o rock estena hau. Orain pixkat egon dira urte batzu, non nik pentsatzen dut pixkat jaitsi dela, baina orain ikusten ditut herri askotan ateratzen ari direla talde asko, gure estilokoak, eta hori oso aberatsa da eszenarako. Azken finean, talde guztien artean kriston harremana daukagu, eta guri jotzea baren edo brigadelokorekin guretzako kriston harrotasuna, somatzen dugu kriston harrotasuna beraiekin jotzen dugunean, eta orain ateratzen diren taldeak jotzen dutenean gurekin, pixkate da emozio berdina, eta hori oso aberatsa da. Eta animatzen diegu talde txiki guztiei aurrera egiteak nahi badute, aurrera. Taldeak kontzertu bira jarri du abian betiko diskoa aurkezteko. Udara honetan Euskal Herria zeharkatuko dute goitik bera, eta Mendillorrin kontzertu berezi bat eskainiko dute. Bira honetan, hori hainbat kontzertutuko, adibidez Ermuan, Leitzan, Bermeon, baina, pixkat sakontzearren, kontzertu berezi bat egingo dugu Mendillorrin, justo hori urte honetan 10 urte egiten ditugu, eta kontzertu berezi bat egingo dugu Mendillorrin, oraindik ezin dugu ezer esan. Baina, kontzertu luzea izango da, kolaborazio asko izango ditu, eta espero dugu jendea kontzertu hori asko gozatzea, gu gozatuko dugu bezala. 10 urte daramagu estenan, ez gara kexatuko, publikoa daukagu eta oso dituko dugu lehena ematen. Zutan jartzen ez dena.